Gasteizen gaude, Euskal Herriko Mugimendu Feministak antolatutako mobilizazio egunean. 11 dira emakumeok pairatzen ditugun erasoak, eta hauei 12 erantzun emateko feministok prest gaudela aldarrikatuko da hemen. Feminista! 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 Zeintzuk dira 12 erantzun horiek? Aldez aldatzeko ze erantzun eman behar du? Beldurra aldez aldatzeko, beldurra aldez aldatzeko alako erantzunak eman behar die lehenengo. Gizarteak ikusi behar du emakumeak ez gara bakarri biktimak, baizik eta indarra asko daukegula eta erantzuteko prest eta gogotsu gaudela, Erantzun mota ezberdinak, ez? 11 erasoen aurrean 12 erantzun daudela esan duzue. Guztiak legitimoa dira? Bueno, guda garaian gure guda garaian bizi garela pentsatzen dugu eta ba erantzunak legitimoak dira, ze autodefentsa azkenik gure burua defenditzen ari gara eta normalean reggaetonari ematen diogu irudi bat nahiko matxista, bideoklipak bortitzak eta neskak ere gaizki erakutsiak. Eta gaurko feministoan egunean, zergatik zumba reggaetonari lotzen diogu eta zergatik hau antolatua izan da. Ba, erabaki dugulako musika eredu bat ez dela bakarrik dantzatzeko era bat. Eraman dezakezula nahi duzun gaira, zuk dantzatzen duzulako nahi duzulako eta ez delako dantza ez da provokazio bat. Baizik eta postasuna eta barruan daukazuna erakusteko. Emakumean kontrako indarkeria ez dela kasualitatea, gizarte osoak egin behar diola aurre eta guztiok inplikatu behar dugula borroka honetan. Guk gure burua defendatuko dugu, baina benetan kendu behar dena eta errotik moztu behar dena gure kontrako indarkeria da eta horretan gizarte osoak inplikatu behar du, bai gizonak eta bai emakumeak. Ematen dugu adinek emakumeok ere oraindik ez garela plazaratzen eta gure biolentzia eta guk jasotzen dugun biolentzia propioa bat dugula oraindik plazaratzen gazten artean. Bai, titipuntetar arte gauzela, horren gain hilketa, da, ganera, ba, esati ez handrak hil eitzen dira. Ez diez hiltzen berez, hil egiten doitu, eituzte. Pues que ayudar a seguir insistiendo en meter el feminismo en la agenda política, en la institucional y en la de calle. Erantzuteko eskubide guzti jaukagula eta zilegia izan berdala. Erantzutia. Askotan deslegitimatzen gaitxue denpora guztizan feministan erantzunak eta nahikoa da eta legitimea danaz, erantzutera goiaz, denongo beldur barik eta arpeixa emoten. Egunerokotasunean nola eramaten duzu feminismoa? Bueno, intentamos llevarlo en lo cotidiano, todo lo que tiene que ver con las militancias en general, ¿no? Nos parece importante reivindicarnos en todos los espacios y así, y sí que es verdad que últimamente estamos trabajando para intentar vincular distintas luchas, la antirracista, por ejemplo, con la feminista, porque nos parece importante visibilizar a todas las personas. Arriskua beldurra, arima zanpatua, maite nitu sustraiak ostu zizkidaten edo nora noala ere kateiaz lotu naute. Kolorez berdinetako erantzunak aurkitu ditugu gaur hemen. Moreak, arrosak, beltzak, denak beharrezkoak eta denak legitimoak eraso matxistei erantzuteko. Erasorik ez, erantzunik gabe. Eta gure eskutan dagoen neurrian, manifarik ez, jarraipenik gabe. Borroka da, bide bakarra! Borroka da, bide bakarra! Borroka da, bide bakarra!
txapuntuin.